Egunon, zer modu zaudete? Segur zaude, txispita funtzionatu dute, Iñaki. Oso ondo, bai, oso na. Bai, eta txoritxikik abeste, lozak abete zin da. Bai, Agur. agur, ondo pasa, No atzoazte? Bueno, ondo pasa, Aio, agur, aio, agur, ondo pasa, Agur. Urrutian nao. Bai. Markel, zeizia jen. Este duelo que hay que no hay nada. Aún Iñakito. Bye. Nun daude ba iratxoak? A ber. Nun daude, Zaira? Alaine, zeizia bilatzen iratxoak? Zer, Manes, erorizea? Ondo zaude? Bai. Zeiziate bilatzen, Manes? Bai? Nun daude? A ber. Ez dakit, jakunin da. Ona ez da ikusten. Txitin? Nire emate. Ez da narta. Ui, zona. Eta biharrak esan dit, luparekin iratxo bat ikusi dula. Eta ni. Zuk ere ikusi aldezu? Eta nik bai. Eta lortu aldezutela iratxo eskutan hartzea? Bai. Ikusi eta gero but. Oso ondo. Eta neranketan zartua. Ikusi eta gero but. Eta gero lurrean utzi, oso ondo. Eta gero izin izabatea. Un asiento para los directos. La pangora, pasori pangora, la pambera, pasori pangora, la pangera. Egustura arano, area kendo mendia, egazungai tugeia. La pangora. Pasori pangora, la pambera, pasori pangora.